Nik errango nuke behar ditugula erakunde konprometituak eta hain zuzen ere Euskal Herrian ditugun potentzialitate ekonomikoetan sinesten dutenak. Eta egon badaude eta goizuntan izan dugu adibidea Baionako industri eta merkatal ganbarak daraman ildo baten inguruko eta helburua duelarik beraz mugaz gaindiko klasterrak eraikitzea. Egia da bide luze eta maila batean xumea da, baina uste dut halako iniziatibak biderkatuz gero badiela aukerak bereziki iparraldea eta Euskal Herriaren arteko hartu eman ekonomikoak indartzeko eta garatzeko. Meta erakundeak dira erakundeak. Ekonomia arloan horiek izan daitezke enpresa multzoak, adibidez klasterrak meta erakundeak dira. Eta zertarako balio dute modu amankomunean aurre egiteko lehia ekonomikoari eta hainbat baliabide eta gogoeta ere bai mutualizatzeko. Idei baten, simple baten inguruan azkenean gauzatzen dira meta erakundeak eta da batuta indartsuagoa gaude. Orduan, ez dakit mugaz gaindiko banku asko dauden, badira bakar batzuk, adibidez kutsak egin izan duz banaiz trompatzen, elkarlan hitzarmen bat Kredi Agrikolarekin. Baina orokorrean baginu eragile finantziero bat mugaz gaindikoa Euskal Herrian, zertarako balioko luke, hain zuzen ere ikuspegi ekonomiko batetik, iparraldea eta Hego Euskal Herrian arteko elkartruke ekonomikoak garatzeko. Eta gaur-gaurkotz, maleruski erran behar da elkartruke horiek nahiko ahulak direla, guk pentsatzen dugularik, badaudela jarduera sektore batzuetan behintzat, horien garatzeko aukera edera. Beraz, bagenu eragile bat finantzierioa Euskal Herri osoko, erran dezagun, zertarako balioko luke, baliabideak main gainean jartzeko Euskal Herriko perspektiba batetik.